Artzainaren burdinazko eta plastikuzko tailua falta zela neurekiko gehitu nuenean, urratz metalikoak hauteman nituen Salbatarreko bide juntatik etortzen. Tanpe zinguratu nintzen. Nor da bilor? Iardezpen zuzenezak aizosten ninduen. Bilkurako eztabaidak, kideen larderia keinuak, kontrarreformatzaileen ekintza gogorrak ahantziak nituelako aitorrera sordi zutirakurle. Lastima, ardien presentzia xumeak kontu zibiltzekoan nintzelako ideia burutik aterarazi zidan. Gauaren beltzean, inoren astarnarik enuen sumatzen. Alta, izaki misteriotsua ez zegoen nigandik hain urrun, hitz egin zuenean argiki entzun nuelako. Raquel Rosen naiz. Ezagutzen dugu elkar? Zure zati androidea naiz, kontrarreformatzaileen eta ideologia aldetiko egokitzaile ankerren aurka borrokatzen lagun zaitzaket. Zuk? Noski. Naiz puska muntatu makina bat ni, humano soil bat baino. Uste duzula, irriz hartatu zen androidea. Ardura tresna gisa erabilia zara, aitzur bat edo ordonadore baten antzera. Da pieza bat hausten zaizunean, baliotasun testa pasarazten dizute. Barne zirkuituak erretzean sakartegi municipalerako baizik esara hon. Ez tala.